Astearte arratsaldean 7 aldera 8 urteko haur bat hiltzen Ibarrako Jesus Guridi pilotalekuan izandako ezbeharraren ondorioz. Umeak frontoiaren goiko aldean dagoen sarea zulo batetik pasa eta 8 metro inguruko altueratik erori zen. Herrizaingo sailak jakinarazi duenez, anbulantzia bat segituan bertaratu zen istriputokira. Donostia ospitalera eraman zuten haurra. Bertan hiltzen iluntzeko 9:30. Ertzaintzak gertakariaren harira ikerketa abian du. Ibarrako udalak bestalde, 2 dolu egun izendatu ditu herrian. Doluminak familiari hasteko oso latza da gertatuana. Familiai doluminak eta elkartasuna. Estetiken errespetua eskatze bai komunikazioan aldetiken eta bai gertakarin ingurun. Eta bueno, gertakarin ingurun ez du adierazpenik ingo ze ikerketa abian da eta ikerketa beak esango igu ze gertatuan eta zergatik. Indeu 2 eguneko dolua izendatu dugu herrin, horrek ikurrinai krespoia jartzekin eta bueno, ikastolakin harremanetan gaude, ze bueno, bertako ikaskidek zian eta guztioi kudeatzeko eta gauza asko daudelako kudeatzeko ez.